Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ol Kainuun korpeen kirkon kylä noussut hiljalleen, kun piippalakit naapurista saapui tykkeineen. Näin Suomussalmen palavan ja turjan honkalinnan, kun vihollinen hyökkäsi yli järven jäisen pinnan. Siellä hiihti sissit suomalaiset koopeet kourissaan. Arratsaldeon, gaur Nestor Perkazekin geratu gara. Bera, ezoikoa den lehen gradua ikasten ari du, eta bere ikasketak direla eta Finlandia eta Estatu Batuetara bidaiatu izan du. Guazen ba, herrialde hauek ezagutzera, enpresari baten perspektibatik. Suomesta vain oli saatavana. Sus ja Rokan Antti mielissämme elää saa. Me eivät haihdu muistoistamme milloinkaan. Tikkakosken mannekiinit oli rautaa katajaa. Kainuun synkät korvet heidän kotinaan. Vielä kostuu silmät, muistan urhot Koillismaan. Nyt seisten nostan heille maljan champagnea. Näin pantiin este suomalainen tielle raatteeseen. Ja vihulainen asettumaan saatiin aloilleen. Ei paenneet nuo jäätyneet, ol kova pakkastalvi, vaan seisoivat ja katsoivat, miten paloi Suomussalmi. Vain savu leijui yllä kylän tuhkaks palaneen. Näin raunioina kirkon kylän kaiken kadonneen. Mut loppu hyvin. Bueno, ba, arratsaldeon, Nestor? Zer modu zaude? Oso ondo. Honela ekarri gaituzu, nola itzen da, Eco House edo, enpresara? Bai, pues, egurrezko ofizina bat, pentsatu nuen leku polita izango zela oso polita, bai. biltzeko. Eta da, gurasoen enpresa edo aitarena edo, bai? Aitaren enpresa duela 10-15 urte, eta hemen dago lan egiten. Bai. Oso ondo. Eta baita ere, bueno, gaur hitz egingo dugu Finlandiari buruz, pizka bat, ez? Zu egona zara Finlandian, zure ikasketak direla eta. Eta hau ere, Finlandiarekin lotura pizka bat badu, ez? Enpresa hau edo etxeak egiteko modu hau, ez? Bai. Ze kasualitatea, baina bai. Igual zure etorkizunean zegoen hori aldea jarrita. Zezu ikasten duzu Leinen, ez? Hori da. Zer da? Lein da, Irunen dagoen Mondragon Unibertsitateko ikaskuntza bat, dela liderazgo, emprendimendua eta innovazioko ikaskuntza bat, eta aurten pasatuko dut 4. urtera, eta urtero egiten dugu bidaiaren bat. Orduan, lehenengo urtean, zu esan duzun bezala, bidaia egin nuen Finlandiara, eta 2. urtean Kaliforniara joan egin nintzen, eta 3. mailan joan egin behar nintzen Txina eta Indiara, baina koronavirus honekin, deus. Ez da posible izan. Bai. Urrengoan. Horreko oso pendiente. Ez dakit. Ikusiko dugu. Ja, ikusiko dugu. Bai. Eta beti dani gustatu zen zaizu bidaiatzea eta edo? Asko, bai. Txikitatik gurasoekin asko bidaiatu egin dut Europatik, orduan urtero joaten ginen Alemaniara edo Noruegara, eta orduan Europa asko ikusi egin dut gurasoekin, eta orduan handia egin nahi nintzenean gehiago bidaiatu egin dut. Non egon zara munduan zehar? Horra leku interesgarriren batean? Europako jaia leku guztitan, jaia. Italiatik Noruegara eta egon naiz 2-3 urtetan leku bakoitzan, joan naiz gurasoekin askotan. Eta gero egon naiz Hungrian, egon naiz Frantzian, egon naiz Alemanian, mugitu egin naiz. Europa, ondo. Eta gero Estatu Batutan 2 joan naiz, eta hori da dena. Eta zergatik aukeratu zenuen ikasketa hauek? Egia esan, ni ikastolan ez nuen asko, ez zitzaidan asko gustatzen ikastea, eta gauza praktikoak ondo eramaten nituen eta oso pertsona mugitua nintzen. Orduan, ikasketa hauek entzun nituenean, gehiago jakin nahi izan nuen, eta orduan jakitean oso praktikoa zela eta munduan zehar mugitzen ginela. Eta ingelesa oso importantea zela, ni pentsatzen nuen hau da nire lekua. Orduan, hor bota nuen.
Zertan datza, osea, zuek praktikarekin edo zuen enpresa propioak egiten dituzue, eta horrekin ikasten duzu, egitearekin ikasten duzue. Hori da, lehenengo egunetatik enpresa sortu egiten dugu, entitate juridiko bat bezala, eta orduan urtean zehar egiten ditugu proiektu ezberdinak, eta lehenengo urtetan salten genituen gurasoei eta familiei, baina gero... Osa txikiagoak, xumeagoak. Eta gero, esperientzia hartuz, eta gauza handiagoak egin genituen, eta hori, bai. Eta adibidez, bidaiatzearena, zergatik da garrantzitsua zure ustez zure enpresa erekitzerakoan, edo... Azkenean, leku berdinean egonez gero, bakarrik ikusten dituzu lekuan dituzun gauzak, eta orduan nola txikitu bezala egiten zara, zen ez dituzu beste gauzak ikusten, eta gauza ona, ikasketa hauen gauza ona, da beste lekutara bidaiatzean leku ezberdinak ikusten ditugu eta gainera proiektuak han probatu egiten ditugu. Orduan ez da bakarrik paisa bizitatu, baizik eta ere bai proiektuak saiatu egiten ditugu eta ikusten dugu zer funtzionatzen duen, zer ez, orduan askoz gehiago ikasten duzu. Lan egiteko modu ezberdinak, edo proiektuak eraikitzerakoan... Eta konturatzen zara, jendea ezberdina dela eta egin behar duzula beste modu batera eta usten zenun gauzak funtzionatuko zutela ez dute funtzionatzen eta beste gauza batu funtzionatzen duzu eta orduan ikasten duzu. Eta gero hemen etortzen zarenean, mentalitatea pixka bat aldatu egiten duzu eta egiten dituzun proiektuak ere bai beste ikuspuntu batetik ikasten zara. Eta gero beste lekutara mugitzen baldin bazara edo hemen bertan geldituz gero, beste hiritan egonez gero daukazu ikuspuntu handiagoa eta... Nahiz eta gero etxera bueltatu, ez? Hori da. Baduzu hango perspektiba edo hango lan egiteko modu hori barneatuta, ez? Eta hori jarri dezakezu esperientzia gehiago dituzu barnean, orduan hori beti ondo etortzen dira. Eta adibidez, Finlandiako jendea nolakoa da edo ze gauzetan da ezberdina proiektuak egiterakoan, ze gauzak izan behar dituzu kontuan? Azkenean, beti esaten dute hemen Espainian askoz relax egiten dugulago lan eta gero han joan ginenean, gainera joan ginen eguan, orduan dena hotza, bakarrik daude 4 edo 5 ordu eguzkia. Bale, hori da, gainontzekoa da iluna. Hori da. Dago argia, da oso... Oso ilun klarito edo. Hori da, ez da osotarik argia kentzen. Ez da beltz-beltza jartzen? Ez, inoiz. Orduan gaueko 3 oraindikan dago argia. Pixka bat. Oso gutxi. Orduan oso arraroa da. Zen dago egun osoa dago triste bezala. Da argi gris bat, orduan... Lainotxua edo egongo balitz bezala, ez? Bai. Eta eguzkia ateratzen da oso ordu gutxitan eta ez du argi asko ematen. Eta horretara ohitutzera zaila izan zen? Oso zaila. Ohitu zinen azkenean edo? Lehenengo egunetan oso ondo, hemendikan etortzen gara eta oso talde handia ginen, baina gero hain argi gutxirekin, dena hotza, elurrarekin, leku batetik bestera joateko oso zaila zen, orduan azkenean triste bezala jartzen zara eta gero eta tristego, ez duzu motivazio handirik, orduan lan egiteko oso zaila, lekutara joaten zara eta plas leku guztitan atzera, proiektuak, orduan oso gogorra izan zen. Gero bueltatu egin ginenean, etortzen ginen denak oso desmotibatuak bezala, oso gogorra da hango klima eta oso hotza eta oso zaila. Eta hori nabaria da hango jendean? Hango jendea hola pixkat tristea da generalean edo? Oso arraroa da, zeren lehenengo ikuspuntutik oso itxiak bezala dira eta oso tristeak eta oso separatuak batzuk besteengan, adibidez autobusetan, badaude jendea itxoiten autobus leku berdinean eta badago pertsona bat, 2 metro, beste pertsona bat... Koronavirusen kontuarekin ondo, ez? Bai, ondo. Baina koronavirus baino lehen, berdin. Eta gero gauden 20 pertsona hemengoak eta gauden horrela pinguinoak bezala batzuk bestearen barnean... Gainera berotasuna ez, bata besteari eta besteak zeuden oso separatuak eta gero bizitzeko moduan berdina. Hiritan etxeak hemen bezala dira, baino herritan
itxeak daude, pues, kilometro batetik etxetik etxera. Orduan, etxe bat, kilometro bat, beste etxe bat, orduan, eta gainera ez duzu... Herri edo komunitate edo ez da sentsazio hori ikusten, ez da. Gero izango dituzte beraien kuadrillak uste dut, baina adibidez festetara joan ginenean oso lagunak dira gurekin ere bai, baina gero oso zaila da hurbiltzea. Beraien eguneroko bizitzan dituzte beraien gauzak eta... Eta adibidez zer da haientzat garrantzitsua edo zertan jartzen dute energia bere egunerokotasuna hobeto eramateko lanean, familian, sozialki... Sozialki gutxi, baina familiarekin oso potentzia... Harreman estua daukate, bai. Eta gero, adibidez oso gauza ezberdina hemen ez dugula egiten, familiarekin oso lotutak daude eta daukate sauna batzuk bezala, eta etxe bizitza bakoitza dauka beraien sauna, eta sauna horietan egiten dituzte arazoak dituztenean, edo zerbait buruz hitz egin behar bandute, saunara joaten dira familia osoa eta han egiten dute hitz egin. Baitu? Oso gauza... Osea, beroa ez, hor... Sartzen dira hor, eta hor egoten dira, jartzen dira denak biluzik, eta hasten dira hitz egiten, eta... Zentzu horretan ere, biluzik egotearen zure familia osoarekin, hori ere nahiko eroso sentitzen dira, ez? Hori nahiko komuna da, ez? Txikitatik egiten dute, ez? Baina gero, zu joaten baldin bazara oso arraroa da, beraien artean oso irekiak direlako, eta gero beste pertsonen gain hori da. Osea, nukleoan sartzen zarenean... Familiako bat bezala, bai. Guztia oso... Oso normala eta barrur arte. Baina kanpoko baldin bazara, zaila. Ez da erresa, bai. Eta gainera taldean joaten ginenez, asko zailagoa da noski, zer berdina bat... Hori da. Orduan, binaka edo banaka joaten baldin bazara, bisita batera edo norbaitekin hitz egitera, oso hurbila eta haudin bat gauza esaten dizkizu, ezagutzen baldin baduzu, galderak egiten dizkizu, baina talde handia joaten baldin bazara, ixten dira eta oso zaila da zerbait egitea, bai. Eta alkoholaren kontua? Beroa sentitzeko edo alkohola erabiltzen dute? Nire ustez ez, edan egiten dute leku guztietan bezala, diskotekatan joaten baldin batean. Baina ez da gauza harrigarri bat edo, ez? Ez nuen ikusi. Eta adibidez jaterako orduan edo ze janari mota jaten dute hor? Arrain asko dago? Ez, janaria da... Nik uste ez daukatela sukaldatzeko ohitura handirik, orduan janaria... Jaten duten janaria iaia guztia etortzen da Europako hegoaldetik, orduan egiten dituzte gauza oso basikoak. Ez nintzen hainbat etxetan egon, baina ikusi dituen gauzak oso gauza basikoak eta jaten dute askotan etxetikan kanpo. Etxetik kanpo, ez? Adibidez bazkariak lan egiten duten lekutan jan egiten dute, orduan, bai. Zer nekazaritza edo lurra lantzeko ez da lekua proposa, ez? Klimangatik. Handaukaten nekazaritza izango dira mahatsa batzuk eta jazta. Eta arrainak ez dute hainbeste arrain jaten. Ez, Guste dugu, han arrain asko dagoela, orduan asko jaten dutera, baina gero ez da hainbeste arrain jaten. Hango salmoia nahiko famatua da, ez? Bai, baina gero ez da hainbeste ikusten. Baina gero han ez da kontsumitzen asko. Seguroenik badagoela jendea jango egiten dutela leku guztietan bezala, baina ez da hango tradizioa bezala. Adibidez, unibertsitateko janaria nahiko ezen oso landuketako janaria, ez. Eta zu han orduan unibertsitate batera joan zinen, ez? Eta han zeuden. Ez zen unibertsitatea, zen cowork espazio batera, dela ofizina dauden lekuan eta beste emprendedore batzuk daudela lan egiten, orduan han egon ginen lan egiten, beste pertsona batzuk ezagutu egin genituen, beste proiektu batzuk, lan egiten genuen taldeka batzutan, orduan beste harremanak egiteko beste modu bat ere, bai. Ze zure unibertsitatea edo zure gradua badago oinarrituta hango Finlandiako metodologia batean, ez? Ekarri zen duela 10 urte iaia, agian pixka gehiago, eta hango metodologia hartu zen eta ekarri zen ona, eta gero ebaluatzeko beste modu batzuk egin zituzten, baina bai, hango metodologian oinarrituta dago.
Eta gradu guztiak, unibertsitatera joaten baldin bazara, gradu guztiak horrelakoak dira, ez? Praktikan oinarrituak? Ez dakit Edo ez baino, dakizu, bale. ni uste ez. Osea, badago batzuk direla horrela praktikoagoak eta baino nire ustez beste gradu batzuk direla normalago. Dira hemengo ikaskuntza bezalakoak, egin behar dituzula klasera joan eta gero azterketak egin eta probatu. Eta hango hezkuntza sistema Europa mailan oso baloratuta dago, ez? Edo asko balioesten da. Horrela da baita ere, ez dakit, harrotasun hori daukate edo zuzer ikusi zenuen edo... Eske gauza dira oso itxiak edo oso humilak dira, orduan ez dira oso harrotu bezalak, oso beraien gauzetara joaten dira, baino bai lan asko egiten dute eta ikasketa arloan asko ikasti egiten dute, orduan bai, oso konzentratuak daude lanean. Garrantzia handia ematen diote horri. Bai, oso garrantzia handia. Ez dute, gauza da, adibidez 18 urte dituen pertsona batek oso argi daukala zer ikasi nahi duen. Eta ez badu argi izan ez gero, ez badu dauka argi, beste gauza batzuk egiten ditu eta argi daukadanean ikasi egiten du. Daukate nola aukera hori. Orduan, egiten dituzten ikasketak normalean gustoko dituzte eta oso motivatuak daude. Hemen gertatzen dena da, gehienetan bukatzen duzu batxilerra, ez dakizu zer egin, orduan... Aukeratzen duzu zerbait, aukeratzen agatik, adibidez, matematikak ondo eramaten baldin badituzu, ingenieria batera edo. Ingenieria, bai. Eta hori, ni ustez oso gauza ona da. Eta gainera, handagoen jendeari laguntza asko ematen dizkiote... Ekonomikoki bai. Ikasteko eta gero lan egin ahal izateko. Ondo ordaintzen diote, gurasoak dirurik ez baldin badaukate, problemarik gabe ikasi egin dezakete ere bai. Osea, hezkuntza publikoa da, unibertsitatea baita ere. Ez dakit guztiak horrelakoak diren, baina bai, badago, adibidez, naia ara joan zen ere bai hilabete bat ikastera, eta handagoen jendea daukate etortzen dira, edozein Finlandiako edozein lekutatik, eta daukate pisua lo egiteko, eta ere bai daukate ordainduta bai, eta ere bai daukate dieta batzuk, janaria erosteko eta unibertsitatea ere bai ordainduta. Osea, ez da bakarrik unibertsitatea baizik eta baita ere daukatela hilabetero diru laguntza bat haien bizitza independentea egin ahal izateko, ez? Asko fomentatzen da bizitza autonoma edo hori da, egiteko. Ahalik eta lehen gurasoetatik independizatzeko. Hori asko fomentatzen da eta ikusten da. Gero jendea nahiz eta oso gazteak izan lan egiteko eta pentsatzen duten modua oso pertsona helduan bezala da. Bai, heldutasun hori ere ematen dio etxetik kanpo bizitzea, ez? Eta ere bai lan egiten dute oso gaztetatik, orduan oso responsableak dira beharaien gauzekin eta hori nabartu egiten da. Osea, egiten dute lan eta ikasi aldi berean? Bai. Uste dut egiten dutela hilabete batzuk ikasketak eta gero beste hilabete batzuk lan. Eta ez diote lan egiten dutenean ordaindu, baizik eta denbora guztian ordaintzen diote. Ikasi egiten duenean eta lan egiten duenean. Eta hori ze urtetatik aurrera? Unibertsitatean. Unibertsitatean, bale. Eta hori da, unibertsitatean ikasten ari diren gauzak, saiatzen dira, praktikan jartzen, ez? Hori da. Eta hori nola da, nola lortzen dute hori sisteman edo haien daukaten sisteman ondo ateratzea, ez? Osea, zu naiz eta pertsona bat produkzioan ez egon denbora osoan, ez? Hilabete bat ikasi, hilabete bat lan, hilabete horretan, ez baldin bat zaude lanean, ez zaude produzitzen, ez? Nola ateratzen zaie ekonomikoki ondo? Gauza da, han ekonomikoki hemen baino askoz gehiago, diru gehiago irabazten dutela, adibidez, lan egin ez gero, agian irabaziko lukete 3.000 euro, orduan egiten dute lan erdia, agian ordainduko diote diru gutxiago, eta gero ere bai, gobernuak jartzen dute diru asko ikasketen arloan. Orduan ikasleak egin dezakete ikasi eta lan egin, gauza da zergak oso handiak direla,
orduan pues, dauzkate diru handiak pues, nahi duten gauzetan jartzeko. Osea, nahiz eta soldata handia izan, zerrak ere handiak dira, eta gastu sozialean ikasketetan eta oso ondo. Eta gainera, adibidez, janaria eta edariak dena oso garestiak, ez? Bai. Adibidez, joaten ginenean festetara, garagardoa bat uste dut zirela 8 euro edo 10 euro. Txupito bat, 6 edo 7 euro. Guretzat oso garestia. Noski alkoholismoa ez dago, baina ezin duelako inor pagatu ezin zara alkoholikoa izan. Gero hemen etortzen dira eta dena oso merkea, orduan daukate denetarik, baina bai. Didn't think before deciding what to do. Oh, that talk of opportunities, TV breaks and movies rang true, sure and true. Seems it never rains in Southern California. Seems I've often heard that kind of talk before. Eta orduan, Finlandian egon zinen, eta gero bigarren urtea egiterakoan joan zinen Estatu Batuetara, diozu. Hori da, Kaliforniara. Kaliforniara. Hori da, San Francisco hirira joan nintzen, bai. San Francisco, wow. Bai, joan ginen gauza da, pues, urte bakoitzan leku ezberdinetara joaten gara, orduan lehenengo urtean meteorologia ikasteko, bigarren urtean pues, San Francisco dela startup dauden leku guztia, enpresa handiak, orduan pues, errealitatea ezagutzeko, eta hirugarren urtean joan behar ginen, baina Txina eta Indiara pues, proiektu sozialak egiteko Indian, eta gero Txinan pues, makro lekua. Bai. Eta? Orduan, San Franciscon joan ginen bizpahiru aste bakarrik, orduan eramaten genituen hemendikan proiektuak han egiteko, eta pues, joaten ginen ready, orduan proiektuekin, pues, pagina web inglesakin prestatuta, folletoak inglesez. Guztia prest martxan jartzeko. Hori da, orduan iritsi eta dekanezkan bizitak itxiak, orduan lehenengo egunean iritsi eta bigarren egunean bizitak egin, saldu, eta lan asko. Eta Estatu Batuetako jendea negoziatzeko hobeki edo? Estatu Batuak hain handiak direnez, eta San Francisco justo enpresarioak. Dira, iaia denak dira enpresario handiak, orduan oso joaten dira benefizioa ikustera. Orduan, nahi baldin badute, apretatu egingo dute eta saiatuko dira egiten, baina apretatuz. Eta ez baldin badute nahi, ez dute denbora galtzen. 10 minutu eta agur. Eta apretatuz ze zentzutan? Diruaren... Tekin ekonomikoa topera eramateko, ez? Eta gainera, gauza ona, hori ez duela lehen esan, Finlandian egon ginenean edo hemen lan egiten dugunean oso jende gaztea garenez, pues, enpresetan ez digute hain errez ikusten, ez da... Ez diozue konfiantza hori edo... Hori da. Baina San Francisco gauza da, pues, badagola jendea oso gaztea lan egiten, orduan ez zeukaten problemarik gure urteak ez ziren arazorik. Orduan sartzen ginen, eta joaten baldin ginen ondo jantzita. Dotore. Bai, dotorea, ondo ikusten ziguten eta... Hori garrantzitsua da, itxura jantzkera eta zerbait saltzerakoan? Bai, depende zenolako bisita daukazun, ez zara txandan joaten. Txaldan inoiz, baina... Hori da. Zan nahi dut, informalki joan nahi baldin baduzu, horrela joaten zara, baina formalago joan nahi baduzu, jartzen dituzu zapatoak, jartzen dituzu pantaloi beltzak luzeak, eta oso garrantzitsua da ematen duzun itxura. Zeren gehienetan gu saltzen ditugun gauzak, batzuetan dira produktuak, baina beste askotan zerbitzuak dira, orduan zerbitzu bat saltzen baldin baduzu, eta gainera beste lurralde batean, San Franciscon, ez zarela hain ondo esplikatzen
pues, Hizkuntzagatik hori da, edo- orduan pues, izaera oso importantea da, eta zenolako aurpegia daukazun, pues, janzkera. oso importantea bai. Eta adibidez, etekin ekonomikoa begiratzera joaten direnean, begiratzen dute etekin ekonomikoa beste guztiaren gainetik, edo baita ere ikusten dituzte ezakit, Gauza da, eraman genituen proiektuak gehienak ziren internazionalizazioa. Orduan ziren, pues, sidra internazionalizatu, trufak internazionalizatu, orduan... Osea, hemengo produktuak, Hori da, hemengo produktuak ara eraman. ansaldu. Orduan, pues, produktuak erositerakoan, beraiek ikusten dute, ea produktua ona den, eta oso ona baldin bada, pues, ez dute inporta gehiago ordaintzea, baina produktua Xumea edo ona da, baina ez da super ona. Kalitate Orduan, supremo pues, batekoa. nahi erosi behar badute, pues, oso merkea nahiko dute erosi. Orduan asko apretatu egiten dute. Asko ikusten dute negozioak egitera, pues, zenbakietara. Baina, zegoen beste proiektu bat ari ginela desarrollatzen garagardoa ogi reziklatuarekin eginez. Beitu. Orduan, pues, egin genituen kontaktu batzuk eta pues, lan egiten hasi ginen eta oso hurbilak, oso jende erresa lan egiteko. Bai. Eta San Franciscon gehien bat Estatu Batuetako jendea bizi da edo bada oso... Popurri oso handia. Bai ez? Badago Txinako jende asko, eta enpresa handi hauetan badago Asiako jende asko, gehien bat Txinako jende asko, gero eta gehien, eta gero ingeniero asko dira indiakoak, informatikoak dira asko indiakoak, eta gero badago jendea Estatu Batuetakoak, baino San Francisco bizitzen den jendea, iaia guztiak ez dira San Franciscokoak. Etortzen dira Estatu Batuetako beste leku batuetatik, edo Europatik, edo... Osea, lekua proposa delako negoziotarako, ez? Hori da. Negozioak asterako orduan. Bai, Startups, ez? Edo... bai. Dago Silicon Valley, pues, hor dago San Francisco, badago Silicon Valley, eta orduan on daude enpresa guztiak. Orduan da ekosistema oso ona negozioak hasteko, eta gainera etxe bizitzak eta hori guztia dira super garestiak. Garestiak? Ni egon naizen lekutatik garestietarikoak. Garestietarikoak. Eta zuan pixu batean bizi zinen, etxe batean edo... Hostal bat bezalakoa zen, eta joan ginen talde handia, orduan egin ziguten oferta handia, baina adibidez, etxe bizitza bat hemen kostatu egingo duela 1.000 euro, anagian 5.000 euro. Osea, etxe bizitzarik okerrena, 3.000 euroekin zeneukan bainu bat eta pixka gehiago. Eta hori ordaintzeko hilabetero. Orduan oso garestiak. Eta soldata horrekin akorde dijoa edo... Bai, San Franciscon bai, baina... San Francisco bai, baina gero kanpoaldean. Kanpora joaten baldin bazara, Estatu Batutan, pues, gero oso ez da garestia, baina Estatu Batutan, San Franciscon, super garestia dena. Eta San Francisco badago zubi hori, ikoniko hori, ez? Bai. Ikusi zenuen? Bai, eta pasatu egin genuen bizikletekin. Bizikletarekin? Bai, txirrindulekin. Bai, pues pasatu egin genuen, baina gero hainbeste pelikutatan eta... Ikusita ja... Gero joaten zara eta, hau da guztia. Bueno, pasatu egingo dugu. Ez bizto. Bai, gertatzen dena da, hainbeste lekutan ikusita, gero ikusten duzu eta ja neukan ikusita, bezala. Eta zer zen gehien gustatu zitzaizun gauza, handik edo ezakit? Ezakit, ni Estatu Batutan bigarren aldia zen joaten nintzela, orduan oso eroso sentitzen nintzen, inglesaz hitz egiten, ez neukan problemarik ezerrekin, oso kultura barrenatua daukat, beraien kultura orduan oso errez ikusten du. Gainera, gauza da, kaletikan joan zaitezke nahi duzu moduan, ez dizute zer esango, ez da begiratuko, egin dezakezun nahi duzun gauza, eta ondo ikusiko dizute. Oso ituta daude jendean hitzera, ez? Hori da. Orduan naiz eta ezagit... Oso ezberdina izan arren, ondo ikusten dizute, eta... Bai. Eta diozu, zu oso erosen zinelan, ze lehenengo batxillergoa ere Estatu Batuetan egin zenuen, ez? Hori da, bai. Baita ere Kalifornian edo beste Estatu Batuan? Ez, egon nintzen Arkansas, dela Estatu Batuako erdian, Texasen
Osea, Texas dago hegoaldean, Pues, pizka bat iparrago, orduan da, Vale. estatu batuko alde hegoaldean, baina erdi hegoaldean. Eta da oso leku country bezala, oso itxiak, eta han egon nintzen bizitzen familia batean, eta orduan pues, oso barruan sartu nintzen estatu batutan, eta orduan San Francisco joaterakoan dela oso leku irekia, pues, internazionala eta guzti pues, oso errezai egin zitzaidan. Bai. Eta adibidez, zango janaria, pelikuletan ikusten dugu modukoa da, edo? Bai, horrelakoa da, bai, oso txarra jartzen dute. Kantitatea handia, baita ere, ez? Bai, Guztia da San Franciscon ez ditut hainbeste horrelako jendea ikusi. Asko inpaktatu zidan gauza da, San Franciscon, ez nuela beste lekutan ikusi zela, badago hainbeste jendea kalean bizitzen. Asko. Gauza da, dela, hiri bat dagoela jende asko diru askorekin, Eta diru baino gutxirekin, ez? ere bai dago beste aldea jende asko oso diru gutxirekin. Eta badago San Francisco leku batzuk bakarrik daudela bizitzen kalean. Eta orduan da oso inpakteagarria. Lehenengo iritsi ginenean lehenengo egunean, joan ginen pues, pizza batzuk jatera, eta pasatu genuen beste San Franciscoko beste aldera, da nola kale bat dago, eta beste kaletik beste aldera pasatzez gero, sartzen zara hor, eta badago jendea kalean. Oso jende itxiroa, ez? Bai, oso jendea eskatzen, alkohola edaten, oso arraroa. Ze, igual jendeak ez ikusten du San Francisco edo Silicon Valley edo, eta pentsatzen du, zelekua proposa dirua egiteko, ez? Hori da. Baina, klaro... Gainera San Francisco daukan gauza da oso klima ona daukala. Neguan oso ez du hotzik egiten, eta gainera bakarrik urtean aste bat egiten du euria. Orduan, bakarrik 7 egun euria egiten badu, daukazu kalean lo egiteko oso leku ona. Zeren ez dago euririk, eta ez dira negu oso gogorrak, orduan lo egin dute. Gauza da egiten dutela lo 5 estrellako hotelaren atean. Ondoan. Orduan ikusten duzu hotela, ikusten duzu lurra direla iaia, noazten da oro? Urrezkoa eta eskultura batzukin, eta gero ikusten duzu pertsonak hor lo egiten ez daukalako dirurik ez da zerbait jateko. Oso inpaktagarria izan zen. Desoreka hori, ez? Eta zu Texasen bizi zinenean ez zenuen hori hainbeste ikusi, ez? Arkansasen. Arkansas, barkatu. Ez, Arkansas al final da leku oso country bezala, eta da bakoitza berez etxe bizitza, oso leku, ez da pobrea, baino ez dira gauzak ez dira garestiak. Orduan oso erresa da etxe bizitza bat erosi, eguneroko gastuak oso merkeak dira, eta oso leku ona da bizitzeko, nire ustez. Eta negoziatzerako orduan, anekdotaren bat horrela interesgarria, edo dena primeran joan zen? Ez dakit, pentsatzen nabil. Izan dugu denetarik. Izan dugu, badibidez, geneukan bisita bat, joan ginela hotel batera, bera esan zigun etorri hotel honera, eta joan ginenan, eta bera zen hotelaren nagusia, eta zeuzkan hainbat restaurante, eta iritsi ginenan. Nekin nola sartzen ari ginen, galdetu genuen errezepzioan, bai, sartu. Sartzen ari ginen mansion batean, zen hotel bat de lujo, sartu ginen, eta gero egon ginen berarekin oso pertsona oso irekia, super errez negozioak egiteko. Orduan, izan zen oso arraroa zen sartzen ginen horrelako leku batera, eta pentsatzen genuen, horrein ikusiko dugu enpresario bat, itxia, eta egingo digula plas, eta agur, baina oso irekia eta oso gauza ezberdina. Eta orduan erosi zituen gauzak? Erosi zituen trufak, bai. Bai. Osa, nola ikusten dute hemengo gastronomia adibidez? Balio esten dute? Bai, gauza da, gu bizitatu genituen hotelak eta restaurante asko. Orduan, bizitatu genituen restauranteak dira high qualityko restauranteak eta nahi dute oso produktu onak. Zeren dira edo oso onak eta egiten dituzte gauzak super ondo edo fast food eteko restauranteak. Orduan eramaten genituen produktuak oso onak ziren
Orduan, pues, asko gustatzen zitzaizkien eta orduan pues, oso denbora asko izaten genuen hitz egiteko, ikusteko buen produktuak eta nahiko feedback ona izan genuen. Eta adibidez giroa, ez? Nik imaginatzen dut, hola, pixkat giro frenetikoa edo jende guztia kaletik korrika... Oso frenetikoa, bai. Bada? Ikusten duzu jendea korrikan, bideollamadak egiten kalean, lan egiten audifonoekin. Iaia guztia daukate jarrita audifonoak daudelako, hitz egiten rato guztian, badago jendea jaten dute 5 minututan. Enpresario bat, dira oso ondo jaizzitak, joaten dira edozein restaurantera, jaten dute edozein gauza, 2 minututan, eta jarraitzen dute lan egiten, leku batetik bestera. Bai. Eta horrelako bizitza nola ikusten duzuzuk, ez? Imaginatu, enpresario edo izateko edo bazara, ez? Eta horrelako bizitza frenetiko hori edo 2 minututan jan eta segituan deiak, beste deia, nola ikusten duzu hori? Gauza da asko ikasten duzula, zeren zaude egun osoa lan egiten, gu hasten ginen lanean goizeko 7 eta gaueko 11 arte joaten zara eventu batera edo hainbat gauza egiten, orduan asko ikasten duzu, baina hor egoten baldin bazara nire ustez 10 edo 20 urte, joaten zaizu bizitza zakarrontzira. Zeren jaten dute super gaizki, oso lo gutxi, ez dute ez da kirolarik egiten iaia deus, orduan eguneroko bizitza oso gogorra. Diruaren aldetik, diru asko irabazten dute. Dirua bai, baina zertarako, ez? Azkenean, imaginatzen dut. Ze bizitza kalitatea ematen dizu diru horrek, ez? Gainera, adibidez, Google-eko joan ginen eventu batzutara, Google-eko jende famatua hitz egiten zutela, edo Twitter, edo hainbat lekutara, eta esponitzen zuten jendea oso jente gaztea zen. Oso gaztea. Hori izan nahi du, 40 urte dituzunean, ez zara ezertarako balio. Orduan, kanpora. Orduan, pentsatzen baldin bazara, 20 urtekin, edo 30 urtekin ondo. Baina 40 urtekin, badagoela jendea zure atzetik, zu baino askoz lan gehiago energia gehiago daukate, eta orduan zapaltzen dizute eta gur. Orduan, hor adibidez jubilazioarena eta bukatzen dute adibidez 40 urtekin edo jubilatzen dira edo nola daukate pentsamolde hori, igual 20 urte full, a tope, eta gero jubilatzen naiz eta ondo bizi naiz, gainontzekoa edo... Nik ez nuen asko ikusi, baina nire ustez lan egingo dute 40 urteetara edola, eta gero joango dira bizitzera beste leku batetara, beraiek egin duten diruarekin. Orduan, gauza da, ez dira normalean lan egiten duen jendea, ez da jendea San Franciscora lan egiteko joaten den jendea, badago jendea startup egitera joaten dena, negozioak ireki, ondo joaten baldin bada, saldu, ireki, hori da lan egiteko modua. Orduan, ideia ona irekitzen baldin baduzu, startup unicorn deitzen dela, saldu egiten duzu eta beste bat ireki. Orduan, hori da bizitzeko modua. Zuk zure negozio saltzen duzu, beste batek egiten du trabajo sucio ez edo bizitza frenetiko hori eramaten du, baina... Eta gero saltzen dute Google-entzat edo beste, adibidez, Snapchat sortu zenean, hasieran ikusi zutenean oso ideia ona zenean, Google seguruenik izango zuiotela, ematen dizkizut, ez dakit zenbat milioi. Snapchatan zuen ezetz, orain zakit, baina hori adibideen bat, hori da bizi egiteko modua. Eta gero adibidez ingenieroak eta egiten dute lan 2 hilabete gehienez enpresa batean eta beste enpresa batera joan. Zeren 2 hilabetetan ikasi dute dena. Ikasi dute enpresa horretan jakinduri guztia. Orduan, joaten dira beste leku batera gehiago ikastera. Orduan, 2 edo 3 urtetan ikasten duzu asko. Baina da oso bizitza gogorra. Ni ustez hemen daukagu bizitza asko erosoago. Kalitate hobeagoa, ez? Hori da, orduan egiten duzu lan, daukazu, pentsatu egiten duzu zure etorkizunerako zer gertatuko den, egiten dituzu planak, bizitza, han, semerik, 0. Zeren, egin baldin baduzu lan, astelehenetik igandera, eta ez daukazu dirurik, ez da denborarik ez zer, hori. Joan ginen eskola batzuk ikustera, eta jendea
han dauden semeak pues, ez dituzte jaia beraien gurasoak ikusten. Ez dago San Franciscoko bizitza da, Karrenetikoa, lokura. ez? Puro y duro. Total, bai. Eta zu ara, bueltatuko zinateke edo San Franciscora, bueltatu, pues, ondo. ikastera, ez? Edo... Bai. Baina lan egitera oso gogorra. Joan egin nintzen, San Franciscora joan nintzenean, ere bai joan nintzen Arkansasra, pues, nire Familia zena edo... familia pues, bizitatzera, eta oso ondo. Orduan, Arkansasera bai bueltatuko nintzateke oso gustora. Handago kadan familia, pues, da nire bigarren familia bezala. Orduan, pues, oso irekiak, ordaindu zizkidaten, hegazkinaren tiketak ordaindu zizkidaten. Gogoak zituzten zu ikusteko. Bai. Orduan, Arkansasera problemari gabe bueltatuko nintzen. Eta zein dira zure planak orain, Nestor? Orain unibertsitatea bukatzen ari naiz, orduan... Laugarren urtean falta zaizu, ez? Baina laugarren urtean pues, egiten ari ditudan proiektuak bukatu eta pentsatu zer egin nahi dudan proiektu. Etorkizunean, ez? Trabajo de fin de grado bezala. Bai. Orduan pues, pentsatu pixka bat eta bilatu eta lan egin. Eta pues, ni bai gelditu naiz Asiako bidaia egiteko gogokin. Orduan ez dakit hurrengo urtean izango den, uste dut ezetz. Baina ahal denean pues, beste Asiako zona bai bizitatu nahiko nuke. Pues, lan egiteko edo turismo moduan edo... turismo moduan joateko, pues, hilabete batzuk nahi ikasi nahiko nuke, zeren oso kultura ezberdina da, adibidez, Europa eta Estatu Batuak pues, kultura ezberdinak dira, baina ez dira hain ezberdinak, baiziteka Asia oso kultura oso ezberdina da, orduan bai joateko nahian dago. Gogoa dituzu. Bai. Zorte hon, zure proiektu guztiekin, Mila esker. eta ea joan zaitezken Asiara. A ber, ikusiko dugu. Oso ondo, mila esker. Zuri. Seems it never rains in Southern California. Seems I've often heard that kind of talk before. It never rains in California, but girl, don't they warn ya? It pours, man, it pours. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.